Jose guretzat izan da maisu bat, erreferente intelektual bat, baina baita ere esango nuke adiskide bat, guraso bat, maitasun bat. Jose Azurmendik utzi du pentsamendu ondare ikaragarri bat. Askok esan dute eta egia da, askatasunaren pentsalari bat izan dela. Naiz eta beak olako ñabardura bat jartzen zion horri esanez euskal idazle bat edo pentsalari bat askatasunetik baino edo askatasunaren gainean baino askatasunerako egiten duela lan ala beharrez, ezta? Eta hori egia da, hori izan da bere zera, ez? Askatasunaren gaineko pentsamendu bat, gizaki gisa zer garen, herri gisa zer garen, euskaldun izatearen baldintzapenak nun jartzen gaitun munduan, eta hortik munduari begiratzeko ze toki eta zer dugun emateko, ez? Eta, gauza asko egin ditu Jose Azurmendik. Oso zaila da laburtzea bere ekarpena, besteak beste, esango genuke, filosofiaren definizio klasikoaren barruan, bai, akademikoan edo, esan genezaken, filosofo handi bat izan delako, mundu mailako filosofo bat izan delako, eta baita ere landu izan dituen beste gai askotan pentsalari handi bat, adibidez, nazioaren gainean, mundu mailako pentsalari handienetako bat, ezta. Eta guzti hori nolabait Jose Azurmendik, ez, filosofiaren, pentsamenduaren, ideien, balio sistemen, ekarpen guzti hori egiten du oinak lurrean jarrita. Eta lur hori da Euskal Herria eta euskalduntasuna. Hau da, nazio ukatu eta hizkuntza minorizatu baten tokitik, ez? Eta hori da, seguraski bere ekarpenaren alde nagusienetako bat. Eta baliagarriena, bai guretzat, eta baita ere munduarentzat. Esan behar da, Jose Azurmendi belaunaldi bateko kidea dela. Alegia ez dela genio bakarti eta nolabait espantoenak sortzen dena, baizik belaunaldi baten baitan sortzen dena, gerra osteko lugorrian, nolabait herri baten eta jende baten aldeko defentsa nola egin molde garaikidetara ekarriz pentsatzen hasi zena, ezta? Mundu berri bat sortzea. Azken finean, dogmatismoen kontra, esentzialismoaren kontra, menperakuntzaren kontra, hegemoniaren, gezurren eta mito ustelen kontra, boterearen kontra, ezta? Eta generazio hortako kidea da Jose. Eta aldi berean, konkretuago jakintaldeko kidea, ez? Eta berak beti esatezun, jakin nire etxea da, ez? Eta nola bere egiteko lan horretan, erabat aldarrikatzezun kolektibotasuna, ez? Gu jakinen hitz egiten dugu, gaiak planteatzen dira, lanak banatzen dira, eztabaidatzen dugu, ideiak botatzen dira, eta nik hori egiten dut jaso, landu eta eman, ez? Hori baino gehiago egiten zuen, baina berak ez zuen bere burua ikusten jakinetik kanpo, alegia jakinen baitan ikuste zuen bere pentsamendu guztiaren nolabait oinarria, eta baita ere taldean baino ezin dela pentsatu aldarrikatzen zuen eta praktikatu. Nik uste dut belaunaldi honek eta jakin taldeak eta Jose Azurmendik bereziki transmisioari ikaragarrizko garrantzia eman diotela. Beraiek izan ez zuten eta bilatu behar izan zuten transmisio horren garapena eta belaunaldi berriei nolabait ematea, ekartzea, eskaintzea, eskuzabaltasun osoz. Eta gainera ez transmisio bat esango genuke goitik beherakoa, ez? Nik hau egin dut, ematen dizuet, baizik eta eztabaidak ireki, hitz egin dezagun, ezta? Eta garatu dezagun eztabaida bat, eta garaian garaiko galderak planteatu ditzagun, eta ikus dezagun zer dan aldatzen dena, zer dan aldatu ez dena, eta oraindik ere
mantentzen dena edo mutatu duena, baina hala ere beste modu batez ikusita ere lehengo antzeko kontuekin gabiltzala, guzti hori, ez? Eta berak esaten zuen, ez da, nire iritzi berdina edukitzeko nahikoa naiz ni. Nik nahi dut entzun besteek zer dioten. Afera honen inguruan, auzi honen inguruan, galdera hauen inguruan zer esan nahi duten, eta hitz egin dezagun, ez? Hori da Joxeren egiteko modu bat. Egia da, hitz egin dezagun esaten duen horretan, ez, berak ere badu beste esaldi bat, sarri ipatze zuena, ez. Askotan gertatu izan zaiguna, edo geuk ere agian egiten duguna, eta da, irainari eztabaida deitzen diogu, bai? Alegia, zer da hitz egitea, zer da eztabaidatzea, zer da mahai bat ireki eta goazen elkarren artean hitz egitea, ezta? Ze oinarri behar dira hori benetakoa izan dadin, eta ez, esan dezagun, menperakuntzaren erreproduzio hutsu bat, ez? Orduan, eztabaida baina benetakoa. Joxeren idatzi zaharrenak ere, ez guztiak, baina asko oso garaikideak dira, bai? Edo ondo harrapatzen dituzu, ulertzen dituzu, edo bestela esan da, gaur egungo galderei erantzuteko oinarri bat ematen dizute, bai? Edo pentsatzeko sikiera. Hortik ere pentsatu liteke, ez? Egia da Joxek eta bere belaunaldiak eta jakin taldeak egin duela ahalegin bat, esan dugun bezala, ez? Pentsamendu garaikide bat eraikitzeko. Esan nahi du, garaian garaiko galderak eta garaian garaiko pentsamendu korrontek eta aldaketa soziopolitiko kulturalei nolabait erantzuteko, ez? Eta alde horretatik, sortu duten pentsamenduaren ezaugarria da pentsamendu ireki bat izatea, ez dogmatikoa izatea. Eta irekia diogunean da, bestelako pentsamendu, nahi baduzu deitu subalterno edo emanzipatzaile edo aurrerakoiei lekua egingo dien nolabait saroe bat antolatzea, ez? Eta orduan, Joxeren gauza asko gaur egun irakurri ditzazkezu gaur egungo feminismoaren galderetatik, adibidez, ez? Gorputzaren garrantziaz, moderniak azpian harrapatutako sujetu guztien nolakotasunaz, berdintasunaren, aniztasunaren, erlatibismoaren printzipioen aplikaziotik, esan eta adibidez feminismoarekin erkatuz, ezta? Eta berak ere, 84 urtekin hilda, aktiboan egon da oraintxe arte, eta beti oso adi zer belaunaldi berriek zer ari diren esaten, pentsatzen, idazten, ez? Eta feminismora ere hurbildu zen, eta bere garaian, tokatu zitzaion beste auzi batzuetan bezalaxe, begirada ireki eta aldi beren kritiko eta kokatu batekin, ez da? Eta Joxe persona bezala eskuzabala erabatekoa, bai bere pentsamenduaren eta bere egitearen emate horretan, eta baita ere bizitzako beste mila kontutan, ez da? Eta gero esango nuke persona oso alaia, zala, oso humorekoa, oso interesgarria, bera entzutea plazer bazen, ironia eta zorroztasuna eta oso ondo kombinatzen zituenak, bere idatzietan ere hori somatzen da. Beti ikasten zenuen zerbait, beti galdetzen zizun, beti planteatzen zuen auzi bat, gaien bat. Persona benetan maitagarria esango nuke, eta uste dut hau asko konpartituko dugula, maitagarria, maitekorra eta miresgarria ere bai.